Lan honetan aztertu ditugunak, prensa digitalaren foroetan agertzen diren adierazpen eta jarrera matxistak izan dira. Beraz ez ditugu aztertu, ez egunkariak, ez berriak, baizik eta irakurleen parte hartzeak plazaratzen dituen diskurso sexistak. Horretarako, 10 hilabeteko jarraipena egin genuan eta 4 egunkariren foroak irakurri genituen, esan den bezala. Batez ere, emakume eta mugimendu feministaren ekintza, emakumeen kontrako bortizkeria edota berdintasun politikei buruzko berriekin lotutako foroak.